Nik ama naiz. Nik gazte naiz. Nik gazte naiz. Nik zakina naiz. Herri batean familia oso pobrea bizi zen. Aita, ama eta bi seme alaba, Hansel eta Gretel. Egun batean Urtezpinean gaua eta hasi gau txanditzen behar duzu egun biak pospozik basora abiatu ziren, eta hasi ziren bilatzen egur zati horiek. Baina berehala iluntzen hasi zen. Eta Hansel eta Gretel galdu ziren. Orduan, emakume bat agertu zen. Biak sartu zirenean, emakumea sorgina zela, harrapatu zuen Hansel eta kaiola batean sartu zuen. Eta Gretel bidali zuen etxeko lanak egitera. Goizero esaten zion Greteli, Hanseli parkatu, atera. Atera txamarra, ikusi nahi dut logitu zaren. Baina Hanselek zur bat erakusten zion engainatzeko. Goiz batean, Gretel, nire bajan nahi dut bezabelarea. Egin zerbait, zorgina jan nahi nahi. Ez, zorgina ez dakit labea pitela. eta zorgina hurbildu zenean, Gretelek barruan bota zuen. Orain botatu gero gara, etxera filogin edota guztiekin. Eta hori egin zuten. Eta musuka eta bezarkatuz agurtu zuten elkar. Eta ala zanen bazan?